Mendian, larrartian, aurkitzen da loretxo bat. Belar txarrak kenduko dizkizut, bai? Horrela, eta holaxe. Orain ur pixka bat. Eta ongarri bikaina erosi dizuet. Horrela hobeto ez da? Oso ondo. Orain zure txanda da. Lore ederrak ikusi nahi ditut, Mimo guztiak eman dizkizut eta badakizu. Zure lore zuriak ikusi nahi ditut. Amaia? Ui, kaixo? Kaixo, Amaia? Zertan ari zara? Ikusten duzu, Loreak zaintzen. Bai, ikusten dugu, baina norekin aritu zara hizketan. Norekin izango da ba, loreekin. Erotu egin zara? Aizu oier, adar jotzerik ez, mesedez. Loreak oso pozik daude nirekin, etxe honetan bizi naizelako. Sekula ez dituzu ezaindu eta maite egin behartzaie. Bai, ados, lastanak, ura, ongarria, baina haiekin hitz egitea... Bai horixe, gure amonak horixe egiten zuen. Loreak pozik egoteko, mimoak eta goxo-goxo tratatzea. Hortxe trikimailua. Zuen familian ez zaudete ondo. Ikusiko duzue, hemendik aurrera ederrak aterako dira loreak. Zuk badiozu? Bueno, zuek zer? Adarra jotzera etorri zarete ala afaria prestatzera, nik ezin dut dena egin, Horen txegoaz. Garagardo bat nahi duzu? Ez. Oraindik ordu erditxo bat pasatu behar dut hemen. Amaia, zertan ari zara? Ikasten badugu, urrengoan oierreketanek zainduko ditugu. Zer? Berriz ere adarra jotzen? Baina begira, azaldu egingo dizuet. Torri. Ez, lasai, entxalada prestatzera noa. Ez. Zu geldi hemen, nik esan arte. Hurbildu. Lore hauek ez dituzue aspaldian zaindu. Lehen bizi, belar txarrak kendu. Horrela. Hemengo hauek, oso ondo. Bai? Ur pixka bat bota bertzaile. Ur ere bai. Hemendik ur pixka bat. Ez dugu ito behar, landarea bestela. Honi ere ez diogu bota, oso ondo. Ongarria ere bikain erosi dut. Begira, pixka bat hemendik. Horrela, beste pixkat. Eta zure lore zuri ederroiek ateratzeko. Hori da. Ondoren hitz egitea oso garrantzitsua.